Como esos cuadros que aún están por colgar, como el mantel de la cena de ayer, siempre esperando que te diga algo más. Y mis sentidas palabras no quieren volar. Lo nunca dicho se disuelve en té. Como el infiel dice nunca lo haré. Siento que estoy en una cárcel de amor. Me olvidarás si no firmo mi declaración. Me abrazaría al diablo sin dudar, por ver tu cara al escucharme hablar. Eres todo lo que más quiero, pero te pierdo en mis silencios. Mis ojos son dos cruces negras que no han hablado nunca claro. Mi corazón lleno de pena y yo Gaurari buruzko erreportaia eskainiko dizuegu. Orain jakintza ikastolako ikasleei eta handeren duei galdera batzuk egin dizkiegu. Ea zer iritzi dute. Kaixo, Xandea? Gatoz, moda buruzko galdera egiten. Gaur egungo moda gustatzen zaizu? Bueno, gauza batzuk gustatzen zaizkit, eta beste batzuk ez zaitezte. Baina badaude gauza politak. Eta zuen garaia eta oraingo moda antzeko biek. Ez. Bueno, nik zuen duenean eta orain eramaten diren gauzak ez dira. Zer gustatzen zaizu? Bueno, gaur egungoak agian gehiago gustatzen zaizkit, aukera gehiago dago. Koloreak biziagoak dira, mota askotan claro. Mi corazón lleno de pena y yo nunca te tapo. zerbait gehiago? Jaiko nago. Bai, oso batara. Zer da, niki ba? Eta piratare? Pirata dira hauek? Edo museoak dira. Bai. Hauek politiak dira, bixi-bixiak, udarako. Kolorea gustatzen zara bezala. Ba, eskerrik asko. Bueno, zerrara. Agur? Agur. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Nola izaten dute? Ni Maian. Ba, gatoz, egitea moda buruzko galdera batzuk. Gaur egungo moda asko gustatzen zaizuen? Bai. Bueno, gauza batzuk, bai, gustatzen zait. Nei lehenengoa baino gehiago gustatzen zait. Eta horrena gehien bat gustatzen zaizuena, modan erabiltzen da, modan ateratzen da gauza guztik. Eta ze kolore eramango zenutela janzteko? Nei gehien apagatzen ditena urdina. Nahi kolore gehiago gustatzen zaizkit. Kolore aldatzea. Beste galdera batzuk, bai, urdina hauetako. Horrelako konjuntuak eramaten dituzu? Bai, batzuetan bai. Eskerrik asko. Agur. Itxaron? Eta, gatoz eta moda buruzko galdera batzuk.